Hostia, no correr como Bueno, egunon eta eskerrik asko gaurko prentsaurreko bikoitz honetara etortigaitik eta bikoitza dinogu bi artista dekoguzelako gaur hemen protagonista. Azken asti hau oso bizize iziten da Bilarte eta Historia Museo honentzako eta hori beti da positibo guretzat. Zentzu horretan eta bi erakusketa hauen inguruen berbaiten hasi aurretik eskerrik asko garazi egin dozun eta iken zabizen lan guztizegaitik. Zeharka badabe, badakit zelan suposatzen daben horrelako erakusketak aurrera ataratziek. Eta eskerrik asko benetan, barriro dinotzut. Aurreko ostiraldien, Txelu Angoitia Durangar artistaren erakusketa bat aurkeztu gendun. Gainera, kalien enjeko lehenengo aurkezpena. Oingo egunetan, beste bi Durangar, bi hauen erakusketak inauguratuko doguz. Eta horrek bi esanai desberdin jekoz, nire ustez. Alde batetik, Durengok, artista ezberdinek bere lanak aurkezteko leku oso aproposak dekoguzela erakusten dau. Horren adibide dekoguz, Arte eta Historia Museo hau, San Agustin Kulturgunie, Eskurdi Aretue eta beste hainbat leku. Eta bestetik, beste esanai potente bat eta importante bat da, Durengok sekuleko artista eta sortzaileek dekozela da. Eta gaur, hemen dekuz, horren adibide bi. Eta horretaz aparte, beste adibide bat sortzaileen inguruen, da, sortzaileen bekan, 39 proiektu aurkeztu diela. Eta horretan benetan egondan parte hartziaz oso posi gauz. Oin, epaimaiari dagokizio 39 proiektutik, 19 esleipena erabakitzie. Bueno, gaurkora etorrike, gaur, Ander Berrojalbiz eta Amaia Lejarreta artisten erakusketen aurkezpenera gatoz, bai. Lehenak, dokumentu eta artxibo oso historikoetatik abiatuta, eta bigarrena, pintura koloretsuetan oinarritutekue da. Bizek ala bizek guztiz ezberdinek eta eraberien Durengon oinarritute. Eurei berbie, emon aurretik, eskerrik asko benetan, hemen, zauzielako, eta zuen erakusketa gure museo honetan ikusgai egongo dalako. Eta Durengoko udaleko ordezkari moduen, benetan posten hau, Durengoko museo honetan Durangarrek euren lekue eukitie, euren lanak eta erakusgai eukin deizien. Eta oso pozgarrize da, aste bakarrien da, 3 Durangarren erakusketak aurkeztie. Eta jalanien jarraituko dugu, hori horrela izeten jarraitu daiken. Beraz, oin zeuena da berbie. Egunon, han eskerrik asko zure hitzen gaitik. Batzutan beste lana baloratzea ez da erreza izeten eta eskerrik asko benetan. Hanek esan bezala, urria Durangoko hilea da museo honetan. Aurreko asteko inaugurazioa Durangoko artista Durango baten oinarrituta da, eta gaur eta zapatuan bebai inauguratuko dugu zenape Durangarrek egindako erakusketak. Ander Berrojalbizen kasuan, erakusketaz gain, liburua behidatzi dau, ez da lehenengoa, 3. da. Kasu honetan, Aquelarre Historias nocturnas en los albores de la gran caza de brujas liburua idatzi dau, eta liburu honen aurkezpena egiteko egin dugu erakusketa. Orduan, liburuaren aurkezpena ofiziala egingo dugu urriaren 28an, arratsaldeko 7:00, eta horretaz gain bizita gidatu egingo dauze Ander Berrojalbizek, azaroaren 9an gazteleraz eta 11an euskaraz. Eta aurreko bi liburuak lehenengoa izan zen Los herejes de Amboto, Luteranos en el año 1500, liburu atera zuenean ere erakusketa egin zen museoan. Bigarrenarekin ez gendun erakusketarik egin, museoa itxita zegoelako, baina egin gendun olako irakurtaldi berezi bat Kurtze Santu museoan, eta 3. liburuarekin Pamiela argitaletxea eta museoak koeditatua dana erakusketa egingo dugu.
Eta beste alde batetik Amaia Lejarreta, beste Durangar artista bat ere ekarri guren eban museora hilabete honetan, Amaia ezagutu dut sare sozialegatik. Azkenien, bere lana batez be konfinamendu garaian gauzatu ban, eta gogoan eukan kolorea ekartzeko museora bizitasuna, eta hori ikusgai geratuko da inaugurazio egunean. Zapatuan, arratsaldeko 6-tan, museoko lorategian ingo dugu ekitaldi berezi bat, Amaiak kuadro bat pintatuko du zuzenean, eta Durangoko Insomnia taldeak bere lehenengo kontzertua eskainiko du ekitaldi horretan. Beraz, esan bezala, Durangorentzat eta Durangarrak egindako zerbait, hilabete osoan museoan. Eta on ja erakusketa bakoitzari buruz, apurtxu bat gauza gehiago azaltzeko, torriko dira Baiander eta Amaia. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko, lehenengo eta behin, tortzeagatik, Baiander bai Garasiri, aurkezpenagatik. Garasik esan daba moduan, erakusketa honen oinarria, jatorria, liburu bat da, historia liburu bat, izenburua, Aquelarre, historias nocturnas en los albores de la gran caza de brujas. Liburuaren oinarri nagusia sorginkeria prozesu bat da. 1370ean iparralden, Benafarroan gertatutako prozesu bat. Berez da, Euskal Herrian gordetzen dan sorginkeria prozesurik zaharrena. Orain arte ez ezaguna zana, lehenengo aldiz transkribatu dugu eta argitaratu egiten da liburuaren gehigarrietan. Eta hainbat, ez da bakarrik garrantzitsua zaharrena dalako, baizik eta hainbat ezaugarri jasotzen dauz lehenengo aldiz historian. Esaterako, eta hortik dator izenburua, Aquelarrearen inguruko lehenengo aipamena dokumentu honetan agertzen da. Askotan esan da, eta oraindik badago literatura asko dinoena Aquelarre hitza, bai euskeraz, bai gaztelaniaz, sorginen batzarrak izendatzeko erabiltzen dena, Zugarramurdiko paiketetan, da Logroñon asmatutako hitz bat dala, eta Zugarramurdiko epaiketak 1610ean gertatzen dira. Ez, liburuak erakusten dagoen moduan, hitza jada mende asko eukasan momentu horretarako, eta orain badakigu, jada 14. mendean erabiltzen zala. Zer deko erakusketak? Erakusketa berez, da liburuaren osagarria edo aperitibo bat, esango neukeni. 3 dokumentu dekoguz, bata, da 1370eko dokumentu hau, eta hor dekogu 4 orrialde dira, ikusgai badago euretako baten faksimila, reprodukzioa, eta hor agertzen da hitz hori. Dokumentua oksitanieraz dago, gaskoieraz, Benafarroan hizkuntza administratiboa gaskoiera bazan, eta hor agertzen da zelan oksitanos bokelane, da Aquelarreren itzulpen literala, hor ikusi alda zelan idatzi izan lehenengo aldiz, eta dokumentu bakoitzak gero badeko bere azalpena eta transkripzioa. Badaukagu gero euskeraz lehenengo aldiz idatzi izan dokumentua, 1585ekoa, hori bai erreprodukzio baten, eta bien artean, kronologikoki, dokumentu original bat daukagu. 1508koa, Durangoko artxiboan gordetzen dana, eta Durangoko artxibotik ona ekarri duguna erakusketarako. Eta 1508ko dokumentu hori badago Durangora inkisizioa etorri zen, 1508an hainbat Durangar eta Bizkaitar epaitu inebi esan sorginkeria egotzita, epaitu, zigortu eta erre. Eta horrekin lotutako dokumentu bat daukagu Durangoko museoan, da hori da, Durangoko artxiboan, da hori da ekarri duguna museora, da inkisidorearen izendapena edo baimena berak Durangora etorri zanean aurkeztu eban papel hori. Eta hor agertzen dira malefizioak, deabroaren inbokazioak aipatzen dira, eta zergaitik dago hori Aquelarrearekin edo Aquelarrearekin lotuta, berez, epaiketa horietan aipatu ziren lehenengo sorginen batzarrak Pirinetatik hegoaldera.
Durango egondako epaiketa horietan aipatzen dira batzar horiek lehenengoz, eta dokumentatuetako baten esatzen da anbotokoak berbaiten nebela deabruarekin batzutan aker forman. Hor dago lotura hori, Benafarroako lehenengo dokumentu hori, gero Durangokoa, eta azkenean 1585koa akerdarreia euskeraz agertzen dana, intzan Aralari inguruko herri baten kokatzen dana. Eta horregaitik erakusketa txikia da, baina nik uste dut badaukazela interes asko historia bera, dokumentuak ikustea, bakoitza letra ezberdina deko, 12. mendeko letra, 15. mendeko letra, 16. mendeko letra, eta hori bebai, nik uste dut jakimina eta kuriosidadea sortuko dauela, eta hortik dator izenburua. 3 documentos para un aquelarre baterako 3 dokumentu. Eta behin erakusketa ikusita, gero zer gehiago jakin nahi dauenak, liburua deko eskuragai, bai museoan, bai bihartik aurrera Euskal Herriko liburu dendatan, da beste barik, gero galdera badagoz, edo dana da. Bueno, nien goituta publikoan berbaikera, baina lehen da bizi eskerrik asko ona etortiagaitzik, eskerrik asko Durangoko udalari, bai museoari, bai batez be Garaziri digan konfiantza izategaitik, opari ederrau emondozta jentean aurrean zer egiten dudan erakusteko, ez? Zapatuen inaugurauko da nire erakusketan gogoratzen izena deko, eta biltzen dau batez be txikian nintzeneko amets guzti horrek urte askotan egonaz barrura begira, barruruntze egin dut bidai hori urte askotan. Niretzako artea eta bizitza batera doiez, beti erabili izan dut artea espresatzeko, nire barruko argi eta itzalak ezagutzeko lagundu dozte, batez be. Eta urte askotan terapia moduen edo erabili izan dut artea, ez? Eta ondala pare bat urte, konfinamendu garaian eukin eban olako katarsis edo aldaketa oso sakon bat, eta hor konturatu nintzen atara behar nebana zala nire barruko unibertso hori, ez? Jenteak ezagutzeko zer egiten duten, nor nazen eta zertara etorri nazen mundu honetara, ez? Eta erakusketan ikusi aldo zuen artelanat diez batez be nire barneko paisaiak, nire barneko kosmos hori, eta urte askotan barrurantz egindako bidai hori oin heldu da momentua kanpora egiteko, ez? Nire burua sortzailetza dekot, margolaria, eta batez be esploratzailea, ez? Nik bizitzan bai artean beti esploratzeko behar hori eukin jot, ikusten ez diezan gauza horrek edo kanpora atara alizateko, eta nire erara egiteko, ez? Eta, lekuak be garrantzia handizeko nire lanetan, lekuak bai giza irudiak, ez? Emakumean irudia. Azkenien, urte askotan mundu mental hori eta gorputza bera desberdindute eukinduaz beti, eta behin burua, bai gorputza eta bai bihotza lotu diezenien, hor sortu dalako magia, xarma dekon zeo zer hori itxioztela edo aukera mondoztela kanpora begiratzeko, ez? Eta barruko kolore indartzu eta bizi horrek kanpora ataratzeko eta pertsonantzat inspirazio iturri izeteko bai, ez? Urte askotan kanporuntz begira egonaz. Baina nire ustez klabea da batez be
barruko mundu hori eta gure esentzia ezagutzea, eta hori lortu dut arteakin, margoekin kasu honetan. Arte ederrak ikasi neban, pinturan espezializatu nintzen, eta gero makiaje mundura salto neban, eta bertan ezautu neban body painting disiplina, Eta beti ukinot behar hori makilatzeko, margotzeko, transformatzeko, erabaten. Eta pentsetan, dabelan ideak eta etorte jatezan, eta beharra eukin eban nire margoak eta gorputza margotzeko aldi berean, Eta zelan nire gorputza integratzen aben artista edo, zelan integratzen aben nire artean, Dana bateratzeko, nik uste dut, dana batera doiela, Eta hori erakusten saiatzen az. Eta parkatu. Eta hori, ez dakit, dekozuen galderarik edo hori, aparte, zapatuen egingoten ekitaldian edo performantza niretzako lanaren parte garrantzitsu bada, ze niretzako performantzak dekona da momentuko akzioa, momentuan bizitzen dana erakusteko aukera moten dozte, eta bizitzan esperientziak teko guzen moduen, hori da niretzako punto garrantzitsu bat, eta zelan disfrutetan duten ume bat izango baliz moduen, gogorarazten dozte, txikitan neukan freskotasun hori, indar hori, bilurrak pe txikitan askotan ez dugu zeukiten, azkenien erakusten dozkuez zelan bizi, zer ikasi, zer pentsau, zertan sinistu, eta apurke urtietan joeten gara maskara asko ipintzen, eta lan honekin lortu izan dutena da maskara guztiak kendu, bilustu, eta nire realitatea sortzea, Hori, ez dakit. Beste zer dekoten esateko, baina